daukat internetez bitartez eta egiten dut euskaldun produktua Euskal Herritik kanpo saldu. Zumaian zegoen jende bat, gaztetxoak, gaztezianak surfa probatzen, gustatzen zitzaiena, baina ez zekaen pertsona bat aurrera segitzeko, zein bertzuen esaten ziena. Yo tenía claro que quería vivir de esto y ya empecé a hacer exposiciones fuera de mi pueblo natal, fuera incluso de Gipuzkoa. Guretzat testa bakarrik enpresa proiektu bat, famili proiektu bat eta bizi proiektu bat badakasik. Ze, gure aitona amonak hasitako abentura bada eta lortu dugu honei jarraipena ematea, ez? Orduan bihotzetik ere asko du. Noski hasieran gure kezkakin, gure beldurrakin, ez jakintasunetik askotan. Es muy difícil, siendo tan joven, teniendo 19, 20, 22 años, que las galerías te abran las puertas, ninguna se toma en serio lo que haces. Momentu batzutan batian lokala, nun hartzeo, ez? Goian dago, bestia behian, zein izango hobeto, ez? Eta hori ekonomikoak ere bai asko. Azkenean olako proiektu baten sartzen zeanean, hasieran beti dana gastu daia. Azkenen dana bakarkan egiten dezu, bai etxekon, apoio dakazu, kuarrilakona, mutilana, baina azkenen bakarrekan zaude erabaki asko hartzeko. Gero jutezea pixkanak aurreaka aizea ikusten badaula futurua eta guztua gustatzen zaizun sosea eta burruka nahi dezu, ez? Nos hemos lanzado a la piscina y porque es otra cosa que hay que hacer de manera continua, es a reinvertir. Esa idea de evolución constante, no atascarme, no quedarme con lo que tiene éxito comercial, sino saber dar carpetazo. Azkenean egunerokotasunak eta klienteekin harremanak ematen dizu zerrek funtzionatzen duen, zerrek ez duen funtzionatzen. Harreman estu edukiz, jakiten pixkatze behar duen bezero bakoitzak, momentu bakoitzian. Jendia esautzia, burua irekite eukitzia eta asko naiz ikasten. He ido aprendiendo un poco porque me he rodeado de gente que me ha aportado muchísimo. Yo he dejado que me enseñaran, ¿no? Amigos o en colaboraciones. Jakin inberdala bakoitzak non dazkan gure utxuniak edo debilidadiak, ez da zer pasatzen eta bilatu laguntza gai horietan eta aurrea. La colaboración con otros emprendedores, creo que es completamente necesario. Konpromisoak balore izugarria duena. Garbi jokatzia, errespeto baten. El trabajo, la capacidad de aprendizaje, el querer evolucionar. Fede izugarria da. Eukinun daukat eta ez dudik egiten ni aurre ateako naizela proiektu honekin, ez? Eta ilusio handiakin eta indar handiakin, energia handiakin aurrean.